Apirilaren lau honetan, 2019 urte honetan, 21. Korrika Garesetik irtengo da, Nafarroatik. Apirilaren 14an Garesetik Gasteizera iritsiko da, Euskal Herri osoa zeharkatuko du, eta ez bakarrik Euskal Herria baizik eta globalki ere korrikak eta horreko ospatu egin dira. Gaur, hemendik hasierako ekitaldi honetatik, zen orako giroa dagoen kontatuko dizuegu. Mat, 2019 korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mat, moazel, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezituguna. Martxan jartzen azteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika. Klika, gure ritmora. Klika, korrika. Klika, korrika. Gairira, beroa. Orain-oraingoa, gero-gerokoa. Oreka ez galtzeko narri zendua. Hauxe da gure leloa. Popo posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Praktikatzea, euskara gure artean bizitzea. Ei, lantalan, banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika. Nire, zure, gure ritmora. Den gorputzean, Kantabriko brisa, bardetako zierzoa. Gure borrokantiko jarraitzeko auskoa. Pistaz dituko duen matxapestu dadila. Herri feminista taskearen aldezita. Lekukoan eskantzari eman gorioten. Hamameka hotzak zatu dezatela oten. Atekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat ez aino izatituko. Herri beratik la furia banator korrika. Batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure demora. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Opa, zer moduz, nongoa zara? Ni Zumaiakoa eta hau Bilbokoa. Nor da hori ez du atera nahi? Bueno, hau da, ba, bueno, lagun bat. Bai, da autobusian etorri gara Bilbotik. Da, beti hasierako ekitaldietara joaten zarete edo nola? Saiatzen gara. Aurten izan aldut, eta etorri gara. Eta aurrekoan ere bai, baina bestetan lanean egon gara, eta orduan ja ez. Orduan, beste etaparen bat korrika egingo duzue, beste etaparen batetan? Bai, egingo gu Bilbon egingo dugu, egingo du kilometro bat erosi dugu, Bilboko konpartsaken berriak, egunkariak erosi dugu kilometro bat, eta hori korrika egingo dugu, eta gero beste batzuk. Eta Gasteizen ere bai. Korrikaren hasieran gaude, nor zaitu, esaiguzu? Ainara. Ainara, hemengoa, Garesekoa? Ez, Iruñekoa. Eta urtero, bueno, urtero, beti etortzen zara? Bai, lehengo urtean, bueno, duela bi urte Urepelen egon nintzen. Bai, eta korrika egingo duzu, noski? Bai. Bai. Eta zergatik zaude hemen? Ba, euskera gustoko dalako eta bultzatu nahi dalako. Eta norekin etorri zara? Gurasoekin. Eta korrika egiten dute ere? Bai. Bai. Eta ze nolegarako duzu gaurko eguna?
Zer? Nola igaroko duzu, ze planak dituzu gaurko? Ba, korrika egin eta jazta, bai. Eta ospatu? Bai. Ba, oso ongi pasainara. Ba, eskerrik asko, berdin. Hau, pa, konta eguzu, nor zarazu? Ni Alfredo naiz, bai. Eta zer ari zara hemen? Beitu, hemen lan egiten pixat, zeiak arte. Nahiko ongi antolatu badana eta txandaka berdina antolatu ditugu eta, bueno, zeiak arte hemen, bai. Jendea gerturatu da dagoeneko goiz da, baina ez dakit. Ba, gertuko da, nik uste dut oain da momentuan, oain dik bazkatzen dira frontoian, eta ja nabitzen da, agertzen dira jendea, eta geho eta jende gehiago dago kalean bai. Hogeita bat garren korrikan omentzen ari garen Txillardegiren kezka nagusia zen, aldarrikatzea herriak hizkuntza beharrezko duela. Eta Euskal Herriak, Euskara ezinbesteko ezaugarria duela. Nola ditzen zarete? Elorri. Maitane. Eta zer ari zarete hemen? Egon, zertara torri gara. Korrika egitera, ez? Bai. Lehendabiziko aldia zuretzat edo? Ez. Ez, bera egon zen korrikako asmenta guztietan egona da Elorrian doainen, eta nungi hau, Urepelen, eta horrela bi urte otxan dionez. Baina bere sortze urtetik batuen urtetan sarrera guztietan egona da. Bai. Nongoak zareten, ondik zatozte? Anizkoak, bai. Eta orduan korrika egin eta gero ze planak dituzue? Sarreran egon, laizterri izten patin, eta gero buelta, eta azte buruen gain gara nondago narat, eta gero azterenean pastiko da gure alderditik, eta anaiko gara. Egin dezagun korrika! Eta bat, bi, hiru, lau, bose, zazpi, emezortzi, emeretzi, hogei, hogeita bat garren korrika dator! Hemen gaude, tipitapa, azteko prest! Nor zaituztegu? Bitxor. Eta Inigo. Nungoak? Zaldibiko. Zaldibiko, bai. Eta beti, hasierak italdietara zatozte edo... Bueno, aukera izan ezkeo bai, eh? Aukera izan ezkeo torretzea, hasiera eta bukaera eta errin tokatzen dena baita. Aurre lehenengo aldie, bai. Hasiera aiatzen gala, iristen gala, bai. Eta zen olako aurre ikuspenak dituzue? Ba, mundiala, egualdi harra buku eta jendetzare inguratzen nahi zaigu, osake, beharra, bai. Gozatuko dugu, gozatuko dugu, bai. Mezido. Korrika egitea gehiago mezidola. Ba, ongi pasabikote. Bai, berdin. Kamurugarren izeneko herri batean euskaraz egiten ez bazuten? Egia da. Gainera, jadanik baziren alkateak, Sarrian eta Murugarrenen. Eta horrek zer ikusirik dauka. Beti egon dira jabe eta jaun diren mandataria. Bai, ba ezberdintasuna da, alkateak deitzen zirela. Eta ala gordeta dago paperetan. Euskaraz bizi nahi, batinduta. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, zadozta bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut ozean goizik, ez da amets bat dire nahi anabaizik. Goizean kalean, lanean lagun artean. Paul Bilbao harrapatu dugu, zer modu zaude? Ba, ederki, hau ja, korrika emozioa da, eta ja, ba, unkituta, oa indik hasi bengalien, unkituta, egia zan, unkituta. Hogeita bat garrena. Hogeita bat garrena, orain amarregun gelditu gabe, euskararen alde, gainera urten lelo berezi batekin, klika egin behar dugula, konpromisoak hartzeko garaia dela, eta pres, ja, hilera bat lastuta, aberre karrera noiz hasten den zain. Konpromesua eta autuaren garrantzia, ez? Bai, azken finean, euskararen alde egoteak horrek bakarrik ez gaitu eramango hizkuntzaren berreskurapenera. Euskararen alde egon behar dugu, baina urratsak hartu behar ditugu. Herritarrok, sindikatuok, elkarteek, instituzioek, guztiok klikak egiten baditugu, klikak individualak eta kolektiboak, urrengo korrika ospatuko dugu benetan euskarak urrats eragingarriak hartu dituela. Egun euskaraz bizi nahi dut, dadaxa bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut bortzean goiz. Oso ondo, bueno, egun hau zoragarria da, eta ba, emozio handiarekin. Nola biziko duzue, landa-lan? Ba, gu diako pertsona gara guztiak Bolondresak, orduan, bueno, sorta asko badaukagur dugulanek egiten, eta gongo gara festa mundu guztiarekin egiten, ez? Egun berezia. Bai, egun oso berezia. Gainera garezen emengo pertsona garen, oza, joder,
Galetzeko pertsonentzat oso berezia eta guretzat ere bai, daukagu hemen gure basea eta da segun zoriontzua. Mila esker! Ha, mila esker zuri! Eta hoean sartzea! Klika, korrikari! Gora Euskal Herri Euskalduna! Meretzi, korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Jesui matmoazel, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundira. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna. Martxan jartzen azteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora, nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora, Fermin, nola da, nola da, txau. Gure ritmora, klika, korrika, klika. Gure ritmora, klika, korrika, klika. Korrika, klika. Gairoa, bero beroa, orain oraingoa, gero gerokoa. Oreka ez galtzeko narri zendoa. Hauze da gure leloa, popo posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea, bra, bra, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea, lantalan banaka taldean. Aukeratu zure lekua bidean, herriaren arna zazentitzen da. Korrika datorrenean, zugabe, zugabe, hau ez da posible. Horain da horreta hemen, dena da posible. Erandiokoa. Izena, bizena? Amaia. Eta beti etortzen zara hasiera ekitaldira? Ba, azken hiruguretan, bai, bueno, hau laugarrena da, bai. Ta, nola bizitzen ari zara? Bueno, ba, emozioz. Nik korrika aspalditik bizi izan dut. Edizio askotan parte hartu dut nire herrian, korrika batzordean parte hartzen dut, eta hasiera ekitaldira etortzea, bueno, lagunekin etorri nintzen lehenengo aldiz, eta emozionatu eta jarraitzen dut. Eta urrengo egunak ze korrika egingo duzu? Bai, gure herritik apirilaren 10 datorren asteazkenean eta ostegunean bietan pasatuko da eta horre biko gara eta gero amaiera Gasteizen. Jotake. Bai, hoize, aurrera. Gure Asier Biurrun daukagu hemen, zer moduz dagoeneko irten eginda korrika? Ba, zoragarria izan da, goizetik iritsi garenetik, jendearen harrera eta jendearen gogoa, nola ari zen jendea hau dena antolatzen. Da, bueno, azten alko nintzatek ere, ba, etorri ginen lehenengo egunetik, ekainatik, ara zertaz ari nintzen, eta ordutik zeharrera izan duen, baino garkoa izan da, zoragarria. Nolakoak izango dira hurrengo egunak? Bueno, ba, hurrengo egunak ez dakizek, iragarpenek ere diote guraldiak egingo duela ez dakizek, baina bueno, gaurkoa ikusita ni hau sortuko nintzatek erraten, hurrengo egunak ere izanen dira zoragarriak. Izanen dela euskararen alde jendea kalean, euskaldunak izan edo ez, baina espero dut klika bat izanen dutela buruan, eta beteko dituztela errepideak korrikaren alde eta euskararen alde, eta esperantza klika egiteko asmoarekin.
Jendetsua izan da hasiera, klika dagoeneko egin dute. Bai, zalantzari gabe, ateratzen zaren erako kalera klika egiten duzu, ez? Oraingoan guk eskatu diogu jendeari klika egitea, aldarrikatu dugu aro berri bati klika egitea, norberak ere konpromisoak hartzea, aukera eta autuak ematea, eta gaur hemen egoteare klika egitea da. Aekaren alde, korrikaren alde, eta inolako zalantzari gabe, euskararen alde. Mi esker! Zue! Klika aldatzen, unertan euskaraz, beti bizitzea, txirrizti, mirrizti, gara!